Eusko Ikaskuntzak dagoeneko erabakita dauka 2000 urteko Manuel Lekuona saria nori eman. Jose Miguel Azaola izango da sari prestigiotxua jasoko duena, eta idazle bizkaitarrak udaberrian jasoko du saria. Bide batez, Eusko Ikaskuntzak Azaolaren bibliografia kaleratuko duelarik. Baina zergatik erabaki du epaimahaiak Manuel Lekuona saria Jose Miguel Azaolari ematea. Galdera honi erantzuteko gurekin da, Enrique Kenner hain zuzen ere, epaimaiko kideetaiko bat izan zena. Gabon, Enrique? Baita zure, baina gauza bat esan behar dut horrea, ni ez naizela epaimaikoa izan. Ez da epaimaikoa izan. Ni proposatzailea izan naiz, hobek izan, bi proposatzaile izan ginen, relatarioz, eta hor bukatu zen, nire lanak. Beraz, zuen proposamena begionek ikusi zuen epaimaia. Hori da, oso ondo. Manuel Lekuona saria euskal kulturaren alde nabarmendu diren pertsonei eskerrona adierazteko ematen zaie. Olan orokorrean esan da, gero aztertuko du baitugu sakonki bere lana, zer egin du Jose Miguel Azaolak euskal kulturaren alde? Jose Miguel Azaola da goi mailako intelektuala, beraz horritugu, eta beste Vasco ni su destino, liburu ondia, el País Vasco, gerokoa, gero saiakera liburua, eta nola Unamuno y sus guerras civiles, eta gero artikulua, prensako artikulua. Beraz, idazlea dela esan dezakidea? Idazlea, saiakera gilea, neurri batean historia gilea, baina batez ere nik izan gonke, jardun duela beti ere presaren bidez eta liburen bidez kontzientzia kritikoa zabaltzen, eta bere iritzia baita gai istilotxuenetan bere iritzia ematen. Ezaguna da Euskal Herrian Jose Miguel Azaola? Ara, nik esango ezaguna dela, baina ez behar hainbeste, ezaguna eta zenbaitek irakurtzen dugu, ireki bizian komentatzen ditugu garen artikuluak, eta liburuak, baina beste zenbaiten kasuetan bezala, Jose Miguel Azaola ez da, zoritxarrez behar hainbat ezaguna, Euskal Herrian. Gertatzen da, batuekin ez dutela uiartzunik, ez dakit auto batiko den? Hor, nik esango geba dela arrazoiz bat, ez dut ezaten arrazoiz bakarra. Eta da, suizan bizi dela aspaldi, ganik, hau UNESCO-ko funtzionarioa zen, zahar zabitu edo jubilatu zen, eta joan zen bizitzera Suitzara, eta egia da lotura handia duela Euskal Herriarekin, eta esan bezala prensaren bidez, urtean bitan ematen ditu izkalteak Euskal Herrian, baina hori izan diteke beraz atzerrian bizitzea, izan ditekela arrazoi bat. Badakizu zergatik erabaki duen Suitzan bizitzea, edo ezakit? Begira, bera bizitzen esan bezala Parisen. Zapan, jubilatzean nahi izan zuen bizi toki baketxu batean, baina, importantea da hori, esan dezagon unibertsitateko biblioteka handi batetik hurbil, eta orduan, hasi zen bila, leku baketxu, baina esan ezagun, bibliotekardun horren bila, eta orduan, ara nola diren gauzak, esainik dioten etxe bat Friburgotik oso hurbil, eta nahi zuzen ere, Friburgon egin zuen honek bere karreraren parte handiena, zati handiena, Friburgon Suitzan noski. Eta, ara, izan zen bizitzera. Nola nahi ere, berak aitortu du, bere azkeneko urteak nahi zituela berriz ere Euskal Herrian bizi eta pasatu zen. Eta handik ere, ez dakigu, igandean izango nahi zarekin eta ikusiko. Agian aterako du gai hori. Hori da.
Bestalde, bere irizaren inguruan zer azpimarratuko zenuke, badakigu Bilbotarra dela eta 82 urte dituela, baina zer gehiago nabarmenduko zenuke? Bueno, nik batez ere nabarmenduko nuke oso leiala izan dela beti Euskal Herriarekiko, eta beraz, Bilbotarra da, Bilboko liberal bat, eta nazionalista esan dezagon, baina, bueno, azken dezagon baina, nazionalista, eta zazpi provintzietan sinesten du, beraz, el País Vasco esaten duenean, bere liburuetan, eta tituluetan, beretan, eta beraz, honek gogoan du, noski, Euskal Herri, era bere osotasunean, eta antzik gabe noski, hor arazko historikoa eta politikoa eta direla, batasun kultural horrek ez duela egiten batasun politikoa, eta beraz, beti defendatu ditu zazpi provintziak eta beti defendatu du Nafarroaren euskaltasuna, eta bide batez horrek ekarri dizkio zenbait kritika, nik eronek ikusi nuen, alegia nola behin Jaime Ignacio del Burgok, liburu baten aurkeztenean, hau da, Azaolaren El País Vasco liburu aurkeztu zenean, duela zenbait urte, Jaime Ignacio del Burgok esan zuen, jendartean, baina, honek, Azaolak esaten du Baskonia, baina mundu guztiak daki hori kontzeptu romantikoa dela eta Nafarroa kanpoan bizitzen dela. Beran, eronek, ikusi nuen nire burua behartuta esateko hori ez dela hola, eta Amarrozi garen mendean eman dezagun horien artek garbi zautzen du zer nahi duen esan Baskonia kontzeptua egin, bere historia liburu titulutik bertatik, notitia autorizko Baskonia, hau da, bi Euskal Herrien zera azalpena, hau da, Akitaniakoa eta Peninsulakoa. Bai, olerkiak, Europari buruzko liburuak, eleberri itzulpenak eta, saiakera lan ugari idatzi ditu Azaolak, hauetik guztietatik, batzuk dagoeneko aipatu dizkiguzu, baina zeintzuk azpimarratuko zen dituzte? Nik esan haren libururik importantenak horiek direla, beraz, Bosken y su destino, bi tomotan. Gero El País Vasco, 1980, gero Una Muni sus guerras civiles, hori esan dut, 1986, eta Tres problemas europeos de actualidad, 1998, Complejos nacionales en la historia de Europa, oso polita. Europa beti izan du honeko goan, eta gaina, alderdi bakar batean egona da Azaola, eta alderdi horrek izan zen partidu paneuropeista. Bai, eta gero, gauza bat azpimarratu nahi nuke aukera ematen zeidan ezkero. Eta da, egan, aldizkaria sortu zela, hain zuzen ere, Azaolari esker. Beraz, Azaola, gara gertan, laroita zazpian, Donostian bizi zen, burratu zitzaien, ari, batez ere ari, zergatik izatera literatur aldizkari bat, gara gertan, ateratzen zen, laroita bostetik, ezaguna denez, boletín de amigos del país, delakoa, eta ezin eskoa zen ezkero literatura aldizkari bat elebiduna ateratzen boletinaren erazkin gisa. Eta gero zenbait urteren buruan, bizpairu urteren buruan, euskera utxezkoa izan zen. Egan aldizkaria, Jose Miguel, Azaolari. Lisboa Mojika bide batek egin du notatxo bat, azken aurreko eganen, eta esaten du bide batez Jose Miguel de Azarola. Baina Azarola beste ditura bat da, hau da, diputatu errepublikano bat, Nafarroa, zuzen ere, Nafarroa
Euskal Herriko estatutuan sartaren kontrakoa zen. Azarola, baizik eta da, azarola. Eta uste dut ere, aurrez, egan aldizkaria bultzatu baino denago, lar izeneko aldizkariaren lanean ibilizela, ez da? Zen ere, hau oso literaturkal izan da beti, Blas de Oteroren aldizkidea, eta Euskal idazlen aldizkide eta gutun kidea, esan dezagon, Zoritxarrez, dela bi hilabete, haren gutuneriaren parte handi bat erreza jo, hori zoritxarra hori izan da, baina hala ere, gordetzen dira, eunka ez milaka gutun Michelenarekin, Manuel Lekonarekin, eta gure herriaren historiaren izpilu garbia izango da hori, inoiz argitaratzen baldin bada, edo ikerlarien eskuetan ipintzen baldin bada, eta hori da gure asmoa, gumeneko nuke erakarri eta konezitu gaula, bideoetan dira. Horretan bestalde, liburu batzuk aipatu dizkiduzu, eskuartean badauka zerbait, esan diguzu liburutegi baten ondoan edo bizilela, badauka zerbait argitaratzeko asmorik edo? Bira, zera, aipatu duan istripua eta zoritxarra dela eta ez dugu haren proiekturik betuta zera laster izango nezarekin igandean eta hori galdetuko diot, ez da? Baina ez dakite usortzaz momentu enten. Zan duzu igandean, egongo mezara berarekin, dagoeneko badaki, berak, Manuel Zuena badaki eta nola jaso du ezizia? Gauza bitxi izan zen, nik, erisko ibili denezkero, nik ez nion zera hotxegin eta presako gutun bat zidari nion bereala, baina tartean egunkari batetik hotxegin ziren da horrela egin zuen, baina nire gutuna itxi zen laster. Eta posik, zariarekin? Oso posik, hori da, azken ziren aitorpena eta ezagutza, eta bestalde, berak esaten zuen, eman zidan, erantzunean, esaten zuen, izuzen ere, posten zela beste arrotu batea, digize, berak, esan bezala, Manuel Lekona ezautu baitzuen Donostien guduan, bere egonaldi zuzean, azalaren egonaldi zuzean Donostian. Eta egun batez, ez dakit zerako denbora izango duen, edo baina horretzatenak izango dieteke edarrak zen. Arek ezautu zuen Donostia oso harrigarria gertatu zitzaion. Beraz, Donostiara iritsi, berrogeita zazpian, Avenidan eseri Gabirian, eta emakume dotore jantzi horiek, eta euskaraz argitari egin, Bilbotik eta idazle bat entzat hori zen guztiz argitzeko. Bilbon noski bazen behitzen beste giro bat euskarari dagokiola. Donostia aipatu duzu eta, Gipuzkoako Ateneoan eta Kultur Zirkuluan Europako ikasketen zentroa eratuta zuzendu omen zuen Azaolak, zen helbururekin edo zen lan egin zuen hemen? Orduan, Azaola beti izan da, beraz, alde batetik, Europazalea, eta gero federalista. Federalismoan sinetsi izan du beti defendatu du, eta orduan, bi ardatz horiek, izan ditu beti gogoan, Europa behar zela sortu eta eratu, batetik baina Europa federalista, eta ez nazio batzuek bestean gainean jarri eta indarkeriaz eta nagusikeriaz aritu, hori da. Zuzera joan baino lehen esan diguzu Madrilen bizi izan zela, han egin zituen urtei dagokienez, zer azpimarratuko zenuke edo zein lan egin zuena Madrilen? Han ere, nik urte horiek ez ditut osongi ezagutzen, baina garbi dago izan zuela guztiz lotura handia, beraz, 1943an hori da, Madrile joan zen, eta Consejo Superior de Investigación Científica izelakoaren argitalpen zerbitzuan aritu zen, eta gero liburuaren institutua.
eta hori dela eta beti naiz oso urte beltzak izan, bera saiatzen zen noski kultur giroa zen eta idazleak biltzen eta gero badago bestalde alderdi bat gutxi zaguneta da gaur eta gazte liburuaren bultzazak izan zela liburuaren institututik zen. Hans Christian Andersen da zariaren bultzazaria izan zen da hola zen. Beraz, literatura zale amorratua. Oso. Literatura eta musika, idatzi ditu liburuzkak eta idatzi ditu artikulu asko musika esoterako, bizeten Carmenez eta hola. Eta orduan, Bilbon aurtengo txalian bidebarrietako liburutegian omenaldian egin zitzaionean, berak prestatu zuen, berak iradoki ze programa, eta programan zeuden zenbait musika pieza eta besteak beste bizeten labanera formatua. Bestalde, 1996an Alea kulturtalde honen sorreran, lana handia egin zuen Azaolak, zein helburu zuen talde honek? Orduan, gerra baino lehen biltzen ziren, eta 1996an, otsailean ez zuzen ere, bildu zen lehendabizikoz Alea taldea, pintorek ziren, idazleak, poetak, eta orduan Bilbon bat zegoen giro hori, oso bizkorra eta bizi, zoritzeres gerra etorritzen eta Alea desegitzen berroita bostean, hori da. Baina helburua garbia zen, beraz, nahi zuten guztiz gerra baino den nahoko kiloa zan, nahi zuten literatura sustatu eta idazleak bildu eta hola. Ari gara hemen, Azaolaren bizitzaren inguruko hainbat zertzelara ematen, baina orain eusko ikaskuntzak bibliografia bat egingo du bere bizitzaren gainean. Hori poskarri izango da, eta ia bingoz jendeak ezagutzen duen gehiago noski gure Azaola. Esan bezala, nik uste dut Euskal Herriak dituen intelektualen artean bere metalikoa. Beraz, Enrique, euskal kulturan bada nori eskerrak eman. Bai, izan ere, gainera posten naiz beste arrazo bategatik, lehenago ez dut esan, baina esan beharrik ez dago. Eusko ikaskuntza da gure zientzia akademia, zazpi provintzietan dagoen zientzia akademia Euskal-Herrikoa. Eta posten naiz ikusirik zaria joan zaiola kulturamiko izan guztiz iritsi zabaletako gizon bati eman zaiola zaria. Askotan gure txigorrari begira, eta hori ez da, gauza bat da gure etxea defendatzea. Beste bat da, eta beste guztiz osoa, guztiz bestea, gure etxe txokoa bakarrik zainduta. Hori parte bat da, gure kulturaren parte bat da. Zuke zenion Gregorio Monrealekin batera, zuke eta biok proposatu zen duten Azaolari sari hau ematea. Badakizu zenbat proposamen zeuden, edo izen asko ziren, bi bakarrik. Eta horrez zen nahi du. Bi izateak ez du izan nahi eskerrak emateko gutxi ditugunik, baizik eta bi zeuden eta beste konklusiorik ez du batera behar, ez? Ez dakit, benetan ez zera honen gire gustatzea, baina hola gertatu ziren gozak. Bestalde, Azaolak dagoeneko, ginduen bilbideaz, pentsatzekoa da dagoeneko saririk jasoa izango duela, ez da? Bai, ez zuzen ere, lehen aipatu dudan, Espainiako liburu institutuan Luzaro egindeko lanagatik mazuten sari bat eta aitorpen batzuk
jaso ditu. Eta, esan bezala, hortengo zaria, edo menaldia, bideoarketako liburutegian unkigarri izan zen, eta naiz eta bide batez jende gutxi joan, eta esateko ez politikorik, ez negozierik, ez alkaterik, ez negargarri da horretan. Ez jakintasunarian? Begira, politikoak erko gute pentsatu, ez baldin bagara Euskal Herrian, edo baldin badago arrazoi bat euskaldunak izateko da gure kultura. Dara, euskal kultura dugulako nahi dugu beste zerbait, ezta. Eta kultura da gure oinarria, eta askotan, guztien dut politikoak guztiz offside, ezta. Guztiz, bai, politika negozikerian sinesten dute, eta ez dute enkarnatzen, ez dute barneratzen gure oinarri hori, eta gure kultura. Hola, Diego. Hola. Bueno, esan diguzu ya bukatzera goaz, baina esan diguzu Suitza da, zeakela igandea. Ez, Madrilen da. Bai. Eta ordan Madrilen ikusiko duzu elkar. Bueno, helburua zein da, berari, bueno, zagoneko aurrez abian berri ematea, eta orain zertan erabilen jakitea, edo zein da bizita baina? Bueno, hori da, nahi diego galdetu, ze moduz dagoen, embolia bat izan zuen duela hilabete eta gaxo egona, baina gero beti da oso eskergarria eta oso eskertzekoa garen itziak entzutea, gai koronpirentzuetan, politika dela, kultura dela, eta beraz, hain zuzen bere ahultasuna dela eta eman dizkigu bi ordu, guardian esan ditneri eman dizkigu bi ordu eta egon lasai, horretzateka ditugu, bai. Hori sortzea zurea. Bueno, baina espero dezagun, bezalde iragarrian etorriko dela, ez da ona, Manuelekuna zabia jasotzera, hemen izango da. Bueno, aprobetxatu, Jose Miguel Azaularekin izango dituzun bi ordu horiek, eta, bueno, guri ere eskerrak ematea baino zaigu gara, zendiazken norritu dezener, eta beste bat arte. Eskerrak zuei eta presidente bai. Beste bat arte, agur. Ongi, agur.